Zorionez, euskara etxetik izan dut, jaiotzez, eta beti euskal inguruan bizi izan du naiz. Eta suerte hon bat izan dut hortan, ezta? Gero nik landu izan dut hezkuntza arloan. Hezkuntza arloan izan ditut beti karguak ikastetxeak euskaratzearena. Bi esperientzia izan ditut, bat Azkoitian, ikastetxe bat erlijiosoa oso erdalduna zena, area joan ginen salesiarrok, eta hua euskaratzea tokatu zitzaidan. Eta gero bigarren esperientzia izan dut urnietan bertan, salesiar ikastetxean, tokatu zitzaidan eri ere hor ikastetxe horretan, bai hezkuntza munduan D eredua jartzea, oda euskaraz jartzea, eta bi esperientzia horiek oso onak izan ditut, ni oso gustora sentitu izan du naiz. Eta orain momentu honetan hezkuntza munduan kudeaketan bizi naiz, eta kudeaketa horretan tokatzen zait bultzatzea euskararen inguruan, hainbat erakundei eta animatzea eta bar, ez? Eta nik beti hezkuntza arlo horretan tokatu izan du zait euskararen inguruan lantzea, proiektatzea, indartzea, horixe da nire esperientzia. Bai, benetan, guk ez gendun aukerarik izan euskaraz egiteko inongo ikasketarik. Gogoratzen naiz magisteritza egiten ari nintzela, lehenengo gure belaunaldi izan duzela euskara ikastea eta alfabetizatzea magisteritzan. Eta orduntxe sartu nintzen ni alfabetizazio mundu horretan, ondo joan zitzaidan, egia esateko. Eta egia da, orain dela 30 urte hasi zena hezkuntza munduan Euskal Herrian, inoiz ere ez gendun amestu. Ni orain dela 30 urte hasi nintzen irakaskuntzan, eta orduntxe jarri ziren euskaraz egiteko aukera ikasketak, eta ez gendu baina ere pentsatu izan du orain lortu duguna, eta ez da nahikoa, askotan esaten dugu, eta horrela jarraitzen dugu esanez, gehiago egin behar dela. Baina orain dela 30 urte amestu genuena ez dator bat ere orain lortu dugunarekin. Askoz gehiago lortu dugu. Zergatik, gizartean ere izugarrizko bultzada egon da, apoioa, babesa. Egia da ikastetxeek dugula ardura handi bat, baina ez da nahikoa. Guk askotan esaten dugu, ikastetxean 6 ordu pasatzen dituzte. Egia da, eskola kanpoko jardueretan ere euskara proiektatu eta landu egin behar dela eta indartu, ez? Eta hor ere egiten da, baina saiakera gehiago egin behar da. Baina gero gure gizartean, hain anitza izaten ari den gizarte honetan, beste baliabide asko jarri beharra dauzkagu, benetan nahi baldin badegu euskaldun prozesua, euskaldunizazio horrek jarraitzea, orain arte izan duen indarrarekin. Hori argi eta garbi ikusten dut. Gure gizartea ez da orain dela 20 urte bezalakoa. Izugarrizko aniztasuna da. Aniztasun horretan ez dakit tensionalitatea galtzen ari garen ala ez euskararen inguruan. Eredu desberdinetan ari gara, baina batez ere inglesa ere sartu dugu, frantsesa, eleaniztasun horrekin eta hori aitzaki dugularik ez dakit, ez ote dugun tensionalitatea galdu, orain dela 20 urte garamatzan lan horretan, euskaldunizazio horretan, badaukagu nik usten dut arazoa edo arazo bat sortzeko bildurra badaukat nik euskaldun prozesu horretan, gizarte hau anitz honetan, benetan euskalduntze prozesu horretan. Baikortasuna hoxe baietz, izugarrizko indarrak hartzen ari da, baita ere giza iniziatibak sortzen ari dira, gehiago oraindik kontzientziatuz, herriz herri, baita ere unibertsitatean, baita ere hezkuntza erakundeetan. Mugimendu horrek badauka etorkizuna eta izango du eta grazik horri ez, baina nik eskatuko nuke babesa ere bai, nolabait, baliabideak jarriz, iniziatiba guzti horiek izan dezatela, behar duten hori beraien lana aurrera eramateko.